Kaixo, ongietorri jakindunera. Ba dakizue zergatik edozein zenbaki ber 0 bat den? Berretzaile 0 duten berreketa guztien balioa bat da. Berdin dio berreketa horien berrekizuna zenbaki txikia den, handia, negatiboa, positiboa, beren balioa beti bat izango da. Kasu hau aztertzeko, zatiki hau erabiliko dugu. Eta alde batetik zatikien propietateak aplikatuko ditugu eta bestetik berreketen propietateak. Zatikien propietateak erabilita, gu badakigu minus zazpi karratu, minus zazpi, bider minus zazpi dela, bai? Eta zenbaki bat, zenbaki berdin hori bat dela, ez da? Beraz, minus zazpi, zati minus zazpi, bat. Minus zazpi, zati minus zazpi, bat. Zatiki honen emaitza, bat da, bai? Berreketan propietateak erabiliz, hemen ikusten duguna zer da? Berrekizun berdina duten bi berreketen zatiketa, bai? Zelan egiten genuen hau? Alde batetik berrekizuna kopiatu eta bestetik berretzaileak kendu. Bi, ken, bi. Honen emaitza zer da? Minus zazpi, bi, ken, bi, ber 0. Beraz, ikusten duzuenez, bi adierazpen hauek gauza bera dira. Ariketa hau egiten baduzue edozein zenbakiarekin, gauza bera gertatuko da. Beraz, orokorrean esan dezakegu edozein zenbaki ber 0 bat dela. Hau izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTuben jarraitu jakindun.